Ataunen eman zaio hasiera emakumeen Master Cup pilota txapelketari. 5 partida jokatu dituzte guztira 3 maila ezberdinetan sailkatuta. Herriko gaztetxoenen artean Arantxa Arratibel Ataundarra izan genuen Aixa Etxeberria amezketarrarekin batera eta 18-3ko emaitza utzi zuten Udane Bergara eta Alaitz Ruiz Infanteren aurka jokatutako partidan. Bestetik, Uxue Azkonobieta Ataundarrak galdu egin zuen 18-5ko emaitzarekin buruz burukoan Ane Urkizuren aurka. 5. eta azken partida gogorra izan zen Uxuerentzat. Eskuan min hartu baitzuen, baina partidarekin leian aurrera jarraitzeko asmoarekin agertu zen. Txapelketa honetan parte hartzen duen lehendabiziko urtea dela kontatu digu Uxuek. Eta naiz eta oraingoan galdu egin duen hemendik aurrera lanean jarraituko duela ere esan digu. Naiz oso gustoa sentitu ikusia partidun hasieratik gaizki hasi naizela. Berotzen nahi nintzen erain pelotea sartzen hasi zaita minekin hasi naiz eta gero partidun oandiko kerro. Pelota sartu zat eta kriston minekin egon naiz. Aurretio bere kontra jolastutan eken baitare eta banekin oso ona beha bakit eta oso ondo jolastu eta kisto indarrakin emateio pelotei gaina beak aukera udon pelotea oaindik horragoa zan eta eskukin ezinun gehiot eta behare ona dala ez dut esan nahi eskuko minekin naulako dani baino ondo herriko getorri die eta ez diet zea hondikeak utzi baino. Zea binakako torneoa zan baino nik ez eskoa bezala esanun, nahi gondulako hain lasaiago hartu eta gero datorren urten entrenamendu gehiokin da gehiago prepatu da atatzeko. Txapelketak aurrera jarraituko du Euskal Herriko beste hainbat txokotako frontoietan. Eta informazio guztia eskuragarri izango duzue emakumemastercup.eus webgunean.